Kaixo, Raquel Pascual naiz, Tolosaldea eskolako informatikako irakaslea. Bideo honetan ikusiko dugu ze tresna erabiltzen dudan nire ikasleen ezagutzak zeintzuk den jakiteko. Bestaldetik, baita ere nola erabili sortu eta partekatzen dituen ere baliabide digitalak modu eragainkor eta arduratsuan. Gure ikastetxean adostutako lizentziakin babestuta. Edonork erabili eta aldatu ahal izango du, baina ezingo da etekin ekonomikorik atera. Materialaren egilea aipatzea ere eskatzen da. Lehenengo eta behin ikusiko dugu gai baten inguruko aurrebaluazioa nola egiten dugun. Horretarako ikusiko dugu bideo bat nun ikusten dugu gai honi buruz ze ezagutzak dauzkaten gure ikaslek. Sare informatika sisteman administrazio zikloko hardware moduluan dago kokatuta, kontsulta bat izango da erabiliko dugun tresna, eta baita ere kontuan hartuko dugu gai hori kokatuta dago lehenengo gaitasunan barruan. Hau da, gai hori erabiliko dugu lehenengo gaitasuna lantzeko. Zein da lehenengo gaitasuna, bezero periferiko zein hardware espezifikoak administratzen ditu eta konfiguratzen ditu. Hemen aldego bideoa ikusi, ikasgelan sartzen gea, eta ikasgelan ikusten dugu lehenengo gaian nola kontsulta daukagun. Kontsulta sakatzen dugunean, agertzen dira gai hortan ikutuko edo landuko ditugun elementuak. Eta hemen ikaslek markatzen dituzte zeintzuk dira beraintzat ezagunak. Beste aldetikan ere bai bideoan komentatzen dugu evoluziorako ere bai erabiltzen ditugula kontsulta hauek. Hau da, ez bakarrik gai bakoitzeko ezagutzak dauzkagun, baizik eta gure modulo barruan dauden 3 gaitasunekin egiten dugu berdina. Bigarren jarduerara. Jarduera honetan eskatzen zaiguna da oinarrizko ezagutza lantzeko soporte digital bat prestatzea eta azaltzea. Orduan, mantendu egiten gea kokapen berdinen, lehenengo gaia, lehenengo gaitasuna, lehenengo erronkan, eta informatikako goi mailako zikloa, sistemen administrazioa, estekan sakatzen dugunean, ikusten dugu prestatutako eduki digitala. Ikusten dugu sarrera bat dagoela, ordenagailu mota desberdinak, bondinuaren arkitektura, hemen horren azalpena, ordenadore bakoitzaren lauzatik zeintzuk diren, eta ja hemen banan osagai bakoitza azaltzen da. Azkenik, instrukzio baten ejekuzioa nola doan, bibliografia. Hau da, aurkeztu dugun edukia eta beste aldetikan ikasgelan edukia lantzeko hainbat jarduerak daude. Horretaz gain, badago baita ere galdetegi bat oinarrizko ezagutza hau neurtzeko. Orain ikusiko dugu sakontzeko zein material osagarria prestatu dudan orduan. Ikasgelan material osagarria atalean aurkitzen dugu aurkezpena. Non plaka nagusiaren dauden konektore guztiak agertzen dira. Bukatzeko, bi jarduera dauzkate. Mapa kontzeptual bat
egitea nun azalduko diran elementu guztiak kategorizatuta eta irudiekin, eta izenak arrastratzeko, irudietara izenak arrastratzeko jarduera bat. Hauek bi ikasgelan daude. Eta honekin bukatuko duke bigarren bidalketaren jardueren azalpena. Mila esker, hurrengo arte.